Hurrengo puntua, 6. Martxoaren 8ko EAJaren adierazpena, izenburua zetorri zena. EAJaren adierazpena Eudelek adostutakoa zen hitzez hitz. Milimetrorik ere ez dute mugitu nahi izaten Eudelek bidaltzen duen zeratik akordio proposamenetik, eta Eudelek abisatzen du, ohartarazten du Eudelek, hau akordio marko bat da, hau gero nork bere herrira ekarri behar du, eta zuen herriko zerak xehetasunak eta gehitu behar dizkiozue, eta horixe da guk egin nahi izan genuena hain zuzen ere. Eskerrak, Eudelek esaten dien hori egin behar dutela, esango ezpali ezer egingo ote zuketen. Guk egin genuen, hartu genuen lan hori, adierazpena sakonetik aztertu genuen, eta gure ekarpenak gehitu genizkion, beti zentzu positiboan, ezer ezabatu gabe, ezer kendu gabe, beti gehitu egin genion, gauzak emendatu egin genizkion, zehaztasun pixka bat gehitze aldera, bidali genizkion PNV-ren bozeramaileari ekarpenak eta ederki kimatuta itzuli zizkiguten, ohi duten bezala. Hoiek ez dute gure proposamenei guraizea sartzeko errukirik. Ondorioz, EH Bildu abstenitu egin zen adierazpenaren aurrean, eta bere mozioa defenditu zuen. Emakumeen berdintasuna lortzeko egiazko urratsak ematea proposatzen duena adierazpen antzuetatik urrun. Eta azken puntua, 7. izan zen, EH Bilduren martxoaren 8 dela eta egin zuen proposamena, eta proposamen horretan aldeko 6 botoak jaso zituen, EH Bilduren aldeko 6 botoak, eta PNV-ren aurkako 7, eta beraz etzen onartu EH Bilduren mozioa. Eta azken puntua galdera erreguena, eta galdera erreguetan guk eskari bat egin genuen. Batzorde bilerak egun eta ordu berean ez zitezela jar, aurreko astean gertatu ezelako ez, osoko bilkura izan zen aste horretan bertan gertatu da zen egun batean, aldi egun eta ordu berean 3 batzorderen bilerak izatea. Eta orduan eskari hori egin genuen, mesedez ez zitezela ordu eta egun berean jar bilerak. Guk ordezkariok joan alizateko, edo izen emanda dauden herritarrek ere bilera guztietara joan alizateko. Eta kontuan hartuko zutela erantzun ziguten. Azkenik, Imanol Aranek ere jendartetik iruzkin batzuk egin zituen, besteak beste, kexu zen berdintasun batzordean martxoaren 8ko adierazpena landu etzelako.